Epa lagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri World of Warships honetara. Eta kasu honetan bideo berri bat ekartzen dizuet kanalera. Itxasontzi premium bat daukagulako gaur otsailaren 15 bideoa grabatzen nagoen momentuan kanalean berandago izango duzu. Eta hemen ikusten duzuen moduan falta ziren 3 ordu eta 50 minutu itxasontzi hau prestaketa moduan utzi digutelako, eta behin 3 ordua bukatzen direnean itxasontzi premium hau ez genuke izango. Ekitaldi baten apuntatu nintzen eta partida bat aleatorio bat jokatu ostean itxasontzi batekin opari gisa edo zidaten promozio horren barruan nengoelako. Eta beraz gutxiko dugu hemen. Kasu honetan tier 6ko Arizona itxasontzia, hemen ikusten duzuen hau. Eta bizirauteko nahiko aukera handiak ditu, izan ere akorazatuak gogorrak dira, artilleria 79. Akorazatuak helduak direnez asko ere ez izango dira mugitu, atakea ere 70. Hau zer da? Ikusiko dugu hau hemen. Nola ataque aéreo. Vale, suposatzen dut dela profunditate karga gotatzeko momentuan min asko sartzen dutela, eta gero gazkinen kontra defentsa tira. Haintza ertore ez dago, eta hau esan duela guazen partidatxo bat frogatzera eta barean nola funtzionatzen duen. Funtzionatzeko garaian nahi hau dut boten kontra jokatu, eta behintzat esperientzia irabazten dugu, eta gutxo gara berra nola funtzionatzen duen ikusi. Dena aurrera. Estatu barra izan da, joan behar zara mina handia egiten duen proiektilekin. Penetrazioa dutena eta ez gehiago zua zorrarazten duten. Eta etxaseno premiuna denez, diru apur bat gehiago emango luke partia normal batean. Baina hemen suposatzen da partidak irabazteko modurik onenak direla. Egia da, esperientzia gutxiago erazten dela, baina pasen urtean zeuden misio batzuk bataila pasean doakoak zirela, esaten zutena irabazi bataiak eta lortu behar dituzu 1001 puntu. Hemen partiak erazten dituzu, baina lortzen duzun lortzen duzun puntuen arabera esperientzia gehiago edo gutxiago irabazten duzu. Baina esperientzia basiko gutxiago, baina misioiek egiteko patxadas eta lasaitasunez beto dago, aleatorioan irazten baduzu lehen biziko partida izan da, puntuak eta ona lortu baldin baduzu, ez dago bat ere gaizki.
Perth. Perth. Vale. Tire egiteko garaian, nahiko geldoa da besteak orasatuekin alderatuta tier berdinekoak. Hogeita segunduro egin dezakezu tiro bat, beraz asko nertu behar dira tiroak. Gizakien kontra egiten baduzu tiro eta detektatzen bazaituzte, agian txikitzen zaituzte. Agertzen jaga batean bosita zontzi edo lau eta ies egiteko aukera oso txikiak dira. Ies egitea posiblea da, gertatu zaidalako, baina ez da ohikoena. Vale, joango gara eskerrerantz. Ea fuso harrapatzen dugun egaletik. Fus esango nukeak orasatu eta mentzat nire gustokoena da. Jokatu ditu edanetik. Mentzat bere lana primera egiten du egia da, tier 6 itxasontziekin ez dagoela ezberdintasun handirik beste itxasontzi batzuekin alderatuta. Bueno, 23.000. Agian horrekin joango da pikutara. Ea matema diogun. Eske aletik akora esatu sufritzen dute pila. Baina, torpedorik gabe gelditu bada zer. Torpedekin asmatzea dirudena baina zailagoa da. Diru aldetik ere ez dugu askorik irabaziko. Eta ikusten duzuen moduan, kasu honetan, eman dizkigu 251 esperientzia puntu. Esperientzia gutxiago lortzen da, mentzat irabaztea lortzen da. Bueno lagunok, hau izan da dena, espero du gustoko izan zaizuela, eta horrengoan gehiago.